maitia, badute biek lili estia, zeru kolore miresgarria, izarren pare xoragarria, gazte-gaztia zira oraino, egun guzia nago zurixo. Franco bizi zen bitartean ez nintzen joaten, ez da urte nahiko pasatu zidan. Eta gero Franco hil zanean hegoaldera. Eta hori niretzako izan zen berriz hastea karrera bat. Maite Idirinen ahotsa eztia bezain iraultzailea izan da bere bizi ibilbide osoan zehar. Nahikoa kale eta enparantza izango ote ditu euskal emakume berpizkundezale eta feminista honek? Emakume aiz batasunaren aizea du, etxetik irten adi, bere gutuna entzun, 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 entzun. Eta ikusten duzu zen olako saltza dugun Baionarantza norabidean autopista moztuta, lehen sektorea saldatuta erabate Frantziako Errepublikan, eta Euskal Herrian beraz eragina ere bai noski, lehen sektoreak zer nolako etorkizuna ote dute, momentu honetan ona ez behintzat, eta zentzu horretan argindarrak Ipar Euskal Herrian 10% gora egingo duela, ziur ez dela albiste ona izango. Nola dauden sektore guztiak, azen nola dugun mundua, hankaz gora jotzeko bide horretan, gauzak zer nolako bidea hartuko ote dute, kezkarako arrazoirik ez zaigu falta, eta Nafarroan ere lehen sektoreko langileak prekarizatuenak gehienak euren eskubideen alde, egunotan baita asteuru honetan ere, Iruñean bertan ikusi ditugunak, ez ahaztu lehen sektorean lanean ari diren langile gehienak gainera, nolabait esan dezagun, azpi langiletzat ere jotzeko arriskuan daudela, jatorriak bertan ere marka propioa duelako zoritxarraz.
asteburuan Ipar Euskal Herriko lehendakariak egoera honetan gainera Ipar Euskal Herriko etorkizuneko erronka nagusiak ere aipatu ditu asteburu honetan, Gara egunkariari, Maite Uria kazetariak egindako elkarrezketa eskaini diolako, irudian dituzu hain zuzen ere Janrene Etxegarai eta nola ez, ongi etorria Maider Galardiri Gabon. Gaurko analisita artean 3 izen propio ekarri nahi izan ditugulako eta asteko eta behin Janrene Etxegarai, gora ezagun Euskal Herriak 3 lehendakari dituela, akaso teleberria ikusteko itura soilik dutenek bakarra ezagutuko dute, 3 dauzkagu, Urkullu eta Txibite Jaun Anderekin batera, Janrene Etxegarai ere badugulako Ipar Euskal Herriko lehendakari, etorkizuneko erronkak, erabakitze eskubidea, bere horretan ez da aipatzen, baina Ipar Euskal Herriak instituzionalizazio prozesuan emandako urratsak eta autonomia gehiago garatzeko erronkak izan ditu besteak beste ahotan Etxegarai jaunak, Maider. Bai, da, herri mugimendutatik abiatutako eskaera bat ez dela hiri elkargoa, ez agian hiri elkargoa orain ulertzen dugun bezala, egitura hori berez da udaletako ordezkariek osatzen duten ganbara bat, ezta? Eta beraz, eremu horri dagozkion erabakiak hartu ditzazketena. Gauza da, aukera bat dela soberania propioan garatzen eta sakontzen juteko, eta orain bertan Janrene Etxegarai bera da esaten duena ez dena nahikoa marko hori ez aurrera eraman nahi dian hainbat egitasmo eramateko. Hala ere, mankomunitatea izan da ere, badituzte eskumen batzuk eta gogoratu behar geha, azkeneko urteetan egin dituztela gauza garrantzitsuak esate baterako hirigintzari dagozkionak, ez? Bigarren erresidentziak garestitzeko zerga bat jartzeko bidea ireki dute, euskeran adibidez euskaltzaleak Ipar Euskal Herrian kexu dira ez dalako behar besteko indarra jartzen euskeraren auzia, baina elkarrizketa honetan bertan esaten du Macronekin bidea irekitzeko prest dagoela euskararen afera eta ofizialtasuna albezain azkarra llegatzeko, nahiz eta berak ez zuen euskaraz hitz egiten. Eta batez ere, geroz eta eskumen gehiago lortu ahal izatea, azken finean ikuste lortu nahi dutelako hiri elkargoa izatea ez orain arte esan deten bezala hautetxien, hau da udal ordezkarien espazio bat, baizik eta bere bizi propioa duen ganbera bat, bestela asko zailtzen du erabakiak hartzea, eta gainera badaude kritika batzuk esaten dutena deskonpensatuta dagoela, Lapurdi, Baiona, Angelu eta Miarraitze inguruko hautetxiak askoz gehiago direla, adibidez, Siberuakoak baino, ez da. Orduan nik uste bai dela lorpen bat, herri mugimendutik etorritako eskaera baten lorpena dela, eta badala garaia, eta ausardia ikusten zaiola Etxegarai jaunari soberania hortan garatzen juteko, gogoratu behar gara gainera Etxegarai frantsesa dela eta eskuindarra. Eta hala ere, ikusten dugu nola engaiatu den bai auzi honetan, bai bake bidean, ez da, eta beste hainbat kontuetan beraz, lehendakari bakarra dela uste duten hoiek edo uste dugun eremutik ere badago ze ikasi. Akaso, politika egiteko era bestelakoa dutelako Ipar Euskal Herrian, europearragoa esango dugu, ia da hautetxiek badutela nolabaiteko ardura personala ere, ez? Hautetxi izateko. Akaso estatu batuetako prozesuekin zerikusi gehiago izan dezakete, ez? Babesak nola borrokatu behar dituen hautetxi bakoitzak, izan ekonomikoak eta bestelakoak, eta ibilbide instituzionaletan ere horren isla ere normalki gertatzea dela arrazoizkoena. Ez dugu ahaztuko Euskal Herriaren bi alde horiek, bi isla horiek, Bilbo handia dugula batetik, eta bestetik aipatu dugun Biarritz, Angelu eta Baionak osatzen duten hiri handi hori, eurohiriare osatuko lukeena Bilborekin elkartuta, ez dira gauza txikiak beraz, Etxegaraik hautan dakartzanak, interesgarri iruditu zegu, aipatu dugu, instituzioaren garapena, Ipar Euskal Herriaren egituratze instituzional hori, gatazkaren konponbidean emandako urrats eta konpromiso aktibo horiek, eta laguntza handia eman duena azkenean Etxegarairen firma eta presentzia hor edukitzeak, interesgarri iruditu zegu baita ere etxebizitzaren auzia. Etorkizunari begira, populazio handiko zein gutxiko hiriguneetan nola erregulatu hori, eta alokairuaren mozkinak edo merkatu hori ere erregularizatzeko behar hori. Akaso honetan ere aurretik joango zego Etxegarai jauna?
Egia da, arazo handi badagoela Ipar Euskal Herrian etxe bizitzarekin hori aspalditik entzun da, baina aspaldi hamarkadak dira hori entzuten dela, eta bai egia da, ez dakite hiri elkargoaren gaia den, betidanik egon da ere eskaera hori Ipar Euskal Herrian, ez? EH ez da sailgai ezagun hortatik, ezaguna dazkagu etxe bizitzen espekulazioaren kontra egindako egitasmoak, azken aldian bizikoak eta aldakoak aritu dira etxeen okupazioan, esate batera. Eta, nik uste dut hiri elkargotik eta kasu honetan Jan Rene Etxegaraik horri erantzun besterik ez diola, eta zehazki Baionan ere, nola plan bat abian jarri duen, horri nolabait aterabidea emateko. Gero ikusteko dago, esaten dizuet, hegoaldetik ere askotan iten dugu idealizatu Etxegarai jauna, baina hirigune handi bateko alkate izaten segitzen du, eta ikusten zaio elkarrizketan, intentzioak badituela, baina egia da, gune batzuk prestigiatzen direla, adibidez Sant Espiritu inguruko gune hori gentrifikatzen ari ez ote den dioten lagunek, eta aldiz beste batzuk geratzen ari dira Antzuran, naiz eta elkarrizketan bertan sub zona, zeina dan, babestutako gune bat, etxe bizitza sozialak dauden gune bat, nola aipatzen duen, Antzuran dagoela eta ideia duela horri buelta emateko. Antzuran bazegoen orain dela 10 urte ere. Ikusiko dugu, gaur ikusi duzu, gainera Etxegarai lehendakariari lan gehiago ezarri dizkiogula, baina tira, ea zer ekartzen duen akaso, elkar baldintzatzeko aukera izango ote dute, hiru lehendakariek, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gainera berria izango du laster, lasai Maider ez dizu galdetuko datari buruz, esamesak baten eta bestean badira, eta badirudi berelakoan izango ditugula, baina hori datorren asterako utziko dugu beste izen propioa gaurkoa bigarrena, Gorka Urbizu azenolako elkarrizketak eskaini dituenak, berrian asteburu honetan, Uxue Reik egindako elkarrizketa, bikoitza esango dugu ezta, A aldea eta B aldea, batean diskoari buruz, akaso etzuela espero alako, edo nolabaiteko zama bat baduela egia da, Urbizu bera, zentzurretan nahiko bere ez duela, beldurrik izaten bere ahuldadeak adirazteko, ezta? Inseguridade handiara egiten duelako, alako merkatu zabalari parez zabaltzeak, zer esperoko ote duen jendeak, milaka lagunen aurrean oholtza gainean aritutako sortzaile batek behin eta berriz aitortu duena izan da, Urbizuren kasuan. Eta bestetik, B alde hori, ez da, Euskal Mainstreama, ez ote dugun sortzaile euskaltzalerik behar, gehiago, ez da, euskal sorkuntza berarekin batera, ez da, baldintzatzera jo behar dugula, merkatua bera baldintzatzera, ez dakit ondo laburtu da horrela, Maider. Bai, nahi iruditu zait oso elkarrizketa interesgarria, eta atzo Uxueri esaten nion oso apustu arriskutsua iruditzen zitzaitela diskoa atera, eta hurrengo egunean elkarrizketa eginda, ez? Asteartetik igandera egun asko egon direla non eta Gorkak elkarrizketak ematen segitzen duen, eta hedabide jarraitu duten publikatzen elkarrizketa horiek. Eta hala ere, berriakoak lortu du, berritasun batzuekin etortza indulako agian Gorka Urbizuren lan berriari buruzko eta Gorka Urbizuren sorkuntza lanari buruzko elkarrizketa bat, baina baita ere sortzaile bezala eta euskal sistema kulturalean inpaktua duen persona bezala elkarrizketatu duelako Gorka Urbizu, ezta. Eta uste, bigarren atal horretan, hainbat titular eman ditula Gorka Urbizuk bere abeslari toki horretatik gaindi, esate izuete, inpaktua eragin dezakeen sortzaile bat bezala. Eta ulertzen dut esaten duenean euskal sortzaile gehiago baino euskaldunak diren sortzaileak behar direla. Ulertzen dut ere adibidez mainstreamaz egiten duen gogoeta. Egia euskal mainstream izan da ere oso txiki izaten segitzen dutela, ez? Eta autu politikoa azkenen finean ezakit horrela esaten duen, baina ulertzen zaio autu politikoa dela euskeraz egitea lana. Gero nik uste dut, euskerari eta gazteak azken aldin erabiltzen ari diren hizkuntzari buruz asko hitz egin daitekela, baina ez dela momentua. Eta geratuko naiz aipatu duen gauza batekin, eta da, bera naiz eta nahiko lukeen euskerazko sortzaile gehiago egon, ez ote den jada euskaltzaleen garaipena Durangoko azokan, 4-5 kanta euskeraz ere kantatzera
behartzea edo argitaratzea, euskeraz argitaratzea behartzea hainbat sortzaile ere, eta horiek Durangoko azokan esate baterako egotea, ez? Ez ote den alderantziz, hau da, ez ote den euskalgintzari esker, zenbait artistek autua egin euskeraz aritzeko. Nik uste dut, hori ikuspegi interesgarria eta optimista badala, kontuan hartzeko. Gauzak honela, Gorka Urbizuk aipatzen duen ezta, sortzaile euskaldunak, sortzaile euskaltzaleak, edonola ere hamarkada batzuren ondotik dator Gorka Urbizu bera, gaur egungo euskal sorkuntza, euskal popa, euskal roka, 60. hamarkadara atzera eginda Maite Idirinen izen propioa daukagu gaurkoan hil egin delako, hil berria duguna. Idirinen ibilbidea gainera oso esanguratsua, garaiari ere oso lotua, 60. hamarkadaz ari garelako, frankismoen errepresioaz iesi Ipar Euskal Herrira eta Parisa ere jo zuelako, Argentina ere ezagutu zuen, Atahualpa Yupankirek nolabait behintzat eragindako arranke izan omen zuen, baina ondotik euskal kantugintzan, euskal kulturgintzaren berpizkundean izan den emakume ahotsa izan da zalantzari gabe Maite Idirin. Bai, uste dut asko ezagutzen ditugula edo gure belaunaldikook ezagutzen ditugula hain garrantzitsuak edo gaur egungo euskal kultura eta euskal kantagintza ere ulertzeko hain garrantzitsuak izan diren pertsonaiak uste dut ulertzen ditugula behin hiltzen direnean, ez nolabait transmisio hori egin izan ez balitz bezala. Eta egia esan, ulertzen dut, Gorka Urbizuk esaten dunean euskarazko sortzaileak gehiago behar direla, eta ezain beste euskaldunak direnak, uste badela belaunaldi bat, areta zarragoak eta nolabait Gorka Urbizuk ere heredatu duna, eta belaunaldi hontako jendeak, gure belaunaldiko jendeak ere heredatu duna, dala, jende bat, azkenean errepresioa jasan zuena, euskeraz kantatzeagatik, bere identitate propioa erekitzetik eta Maite Idirinen kasuan gainera emakume izateagatik, ez? Eta jende horrek, zeinak borrokatu duen euskeraz sortzeko joan behar izan zuen Parisera kasu honetan, edo Ipar Euskal Herrian bizi behar izan zen, eta orduan ezin dugu ulertu bere sorkuntza kulturala edo artistikoa esango dugu bere euskal identitatearekin, eta gainera kasu honetan, uste Maite Idirinek badaukala bilakaera bat, bai zuk aipatu duzun bezala euskal berpizkunde berriaren edo pertsonaiagako garrantzitsuenetako bat izateaz gain, politikoki ere badaukan garrantzia ez, uste euskalgintzaren eta feminismoaren artean zubiak egin zituela, berak ere emakumeen eskubideen aldeko dio mugimendua Parisen ezagutu zuen, eta gero Ipar Euskal Herrian engaiatuta egon zen hainbat saltxetan ez eta tartean giza eskubideak aldarrikatzen, hau da, borroka feministan hain zuzen, eta euskararen defentsan eta euskararen biziberritze eta gaurkotzean naiz eta paradogikoki berazken urteetan klasikorantz jo zuen, baina euskal kulturgintza garaikia ulertzeko ezinbestekoa da Maite Idirin, eta ze garrantzitsua goizala berandu haien berri ere edukitzean nondik gatozen ez ezagunaztu. Ederki, Maider, gaurko analisiari amaiera emango dugu, baina ez Maite Idirin gogoratzeko edukilerro honi izan ere, aipatu dugu, atarikoan ere, nahikoa izen eta enparantza, ote dira Maite Idirinenak, akaso behar bezain baina gutxiago, ohiko moduan, emakume referentziazko euskaltzale eta besteak beste ezkerreko aurrerako eta independentista izan direnak, zentzu horretan YouTubeen ere sartu gara, eta harakatze horretan ere gauza hondirik ez dugu aurkitu, beraz, akaso, ikusgelaren bat edo beharko dugu, txilardegirekin bezala, bat baina gehiagori akasotzea gustatuko, baina beharrezko ditugu, beraz, hemendik ere gonbitea, Maite Galardi, Maider Galardi barkatu gabon eta eskerrik asko beste inera gure hon izateagatik. Eskerrik asko zuei, gabon pasa, jo. Kene maitia badute bieg lili estia, zeru kolore mireskarria, izarren pare xoragarria, gaztia zira horaino, egun guzia nago zurixo.
Franco bizi zen bitartean ez nintzen joaten, ez da urte nahiko pasatu zidan. Eta gero Franco hil zanean hegoaldera. Eta hori niretzako izan zen berriz hastea karrera bat. Hori beraz, Maite Idirinen ibilbidearen atal bat, bere ahotsara ekarri nahi izan dugulako ez soilik kantuan, baizik eta Maite Idirinek bazuen mezu oso jakina eta bere bizi ibilbide osoan zehar halaxe josi ahal eta nahi izan duena. Euskal kantugintzako ikur izen propio noski baietz, baina Euskal Herriaren kultur berpizkundearen, euskararen berpizkundearen eta berreskurapenaren bidean bere ale garrantzitsua utzi du Idirinek, eta hori hala izan da, gaurko egunez gainera bere izana eta izen ere ekarri nahi izan dizuegu. Izan ere, halakoak geure memorian gordetzea zeinen garrantzitsua den, eta aipatu dizuegun bezalaxe, sare sozialetan ez dugun nahi adina materialekin topo egin gaurkoan, beraz geure aletxoa gaurkoan hause. Maite Idirinen mezua euskaraz errepresio garaiak gainditzeko helburuz eta noski Euskal Herria feminista baten bidean bere aletxoa utzita. Etxetik irten adi, bere gutuna entzun. Emakume, haiz batasunaren aizea du. Etxetik irten adi, apaltzen da eta bai, txapartzen da. Biziki untsa hasten da, dena giroan batean gira, denak elgarrekin gira, badugu aro edeja. Egia ez dela sekulan izan maskaradarik pagolan, baina beti ukandugu atxikimentua esperotar kulturari. Txugu sobea pentsatu neskala mutiko, bena hola gertatu bita, eta presatia iakustean neskalateko egiten aldila. Hola.
Alaxe, noski baietz, aurtengo maskaradetako burua ikusi duzuen bezalaxe, aurten emakume izango delako aurreneko aldia, baina izue, ez da ez erronka makala izango, beraz maskaradek honezkero hasi diote bere bideari, Pagolan abiatu dute gainera bidea, eta hori ez da ez edonolako tokia, Nafarroa, Beherea eta Lapurdiren muga horretan delako, aurten berez maskarade gainera, euren lelo bezala hartu dutelako, ez Manex, ez Zuberotar euskaldunak izango direla, aurtengo maskaradak horiek denak edonola ere, analisi ederra betzain hobea egin diguna, Joanes Etxebarria izan da, Zuberoatik bertatik egin digu kazetariak, maskaraden kokapen bat izan ere, ez da ez edonolako ekarpena, Zuberoako gazte belaunaldei, azken mendeaz baina gehiagotik egindako ekarpena. Ingurua da neguan egiten dela, jauteriak dira, jauterietako ospakizun bada, eta gaurkotasunera ekarriz, nik pertsonalki sentitu nuena maskarada eginez Barkosen iregian edo ikusten dudana, baina nire iritzia da Siberuan integratzeko eta beste gazteak ezagutzeko sekulako tresna dela. Hasten da orain hasiko da hemendik aste batzuetara, hemendik egun batzuetara hasiko da eta iraungo ditu hainbat hilabete, igandero egi desberdinetara joaten. Beraz, doazenentzat, maskarada egiten dutenek eta beste egietara doazenentzat, sekulako parada edo aukera da ezagutzeko beste egiak eta hango gazteak, gero beti bestan bukatzen delako, ez da bakarrik folklorikoa, hola, egunean zer ikusten den jantzi polit, kantu eder eta beste, badu hola besta zinez parrandero izaera bat, egiazkoa, eta kriston sozializatzeko sekulako tresna polita da. Pagolaren egoera geografikoaren eragina, zen Pagola da partez Siberuan eta partez Basen Nafarroan edo Nafarroan. Eta, txiste modura beti jaten da errekaren alde honekoak eta alde txarrekoak badiela errekak jatitzen duelako egia bi lujalderen artean. Baina txistetik arago badu Pagolak izaera berezi bat, Oztibarre, Siberua eta Amikuze artean kokatua da eta jendeak zinez bizia egiten du 3 eskualde horietan. Eta 3etara gauzak eraman, baina 3etatik gauzak ekartzen dituzte eta badute euskara bat zinez haiena dena. Eta, Manesa, pentsatzen dut askok badakitela, baina Siberuan da nire ustez itxusi bat baliatzen dena jateko Siberutak ez den euskaldun oro. Eta Pagolakoak dira bien arteko zerbait ez Manes ez Siberutak. Bietatik pixkat eta bietatik bat ere aldi berean. Siberuan gauzak oso poliki aintzinatzen dira maila hortan eta beste maila batzuetan, baina nesken lekua kultur mailan sekulako bojoka da eta nire ustez asko gehiegi luzatzen ari dena. Kabana bat ikusteak zen, kabana da entzindari hitza dutenen pertsonaien artean eta bera doa egiko plazara diskurtso luze bat botatzera, beraz asko entzuna izanen da. Eta emazte bat izatea edo neska bat izatea kabana ez da izan haien nahia hori ejan dute, hautatu dute hoberena eta neska bat izan da. Eta horra egin izan balitz lehenago ere izango lirateke jadanik kabana emazteak. Eta irudizait polita egin dutelako kalitatearen arabera eta bere bizkajainan irudizait presio asko izanen dela gauzako laejanik, baina hala ere uste dut pertsona egokia doala plazara lehen jol hori betetzera. Alaxe, gaurkoak ere egin du, denbora gainera etorri segun honetan, baina ez gara joango ez, aipatu gabe, Gorka Urbizuren disko bakarkako obra honek honezkero badituela bere datak eta otsailaren bukaera alde horretan 23an egun berezia Donostian kontzertua eskaintzeko tira. Gorka Urbizuren sarrera horiek eskuratzeko aukera asteazkenetik aurrera izango dula eta hau aipatuta bagoaz, baina badakizue bihar itzultzeko eta gaurkoa hobea izan bada ere, biharko ere hobetzeko. Mila esker hor bestaldan izategatik beste behin ere, gora astelenak eta noski, bihar hemen izango gaituzuela gaun pasa eskerrik asko. Erabaki gabe